Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Bueno, azkenen bakiu denak pixkan haragin madurazioa dela gori-gorian daukon gai bat, ez? Eta orduan gukina izan da, nola ez Tolosako txuleta festan, bain modan daun kontzeptu hau ekarri, ez? Orduan ekarri hau Iñaki ala bat, ala gaian pixkata ditua, eta bueno, gaur antolatu egun kata honen helburua da, pixkat sektoreko profesionalak, kontzeptu honen ingurun formatzen jarraitzea. Bueno, ikusten Iñakiko oso ondo bilduko ditula gero ez, baina batez ere, nik esan nuke sanidade aldetik zer gertatzen den haragi bat maduratzen duenen, nola inberdan prozesua ez, eta gero ere bai, dastatzeko orduan, benetan zer edo nola antzematen den haragi bat maduratuta hon, edo ez. Pixkat prozesu guztia ulertzea, nik uste dela garrantzitsua, eta ze helburu nahi dugun edo ze bukaerako produktu nahi dugun aztertzea. Bueno, ikusten, Tolosan dauzkon parrilleroak benetan gaian jantzileak daudela ez. Baina beti ere ondo etortzea, gai hauen inguruan Iñaki bezalako profesional baten eskutikan gauza berrik entzutea, tendentziak aztertzea, eta reflexionatzea ez. Azkenen ikusten denak ikasi behar deula, naiz eta urte asko izan, eta interesgarria izan itekela guztientzat. Nik hor beti esaten dut, netza sukaldari ditzen ez daula ez, perfektoa ez honena, azkenen oso subjektiboa da guztia, eta segur eta zer nahizun, eta zer momentutan nahizunez, erabatekoa edo bestekoa lortu dezakezu. Arraina eta txuleta ere bai, denbora, maduratzeo denbora oso importantia da. Kalitatea daukat puntu bat madurazioan. Baldin bazu daukat gehiegi madurazio, arragia behera doa, eta ez da posible jateko. Kalitatea, sanitateko kalitatea, ez da permitzuko arragi madurazioa. Normala, analiz sensoriala, kata bat. Kata batekin gu egingo dugu mesura bat nola dago arragi hori. Baldin ba errazioa daukat, baldin ba zapore trukea daukat, edo defektua generali. Not afraid or a cost in this place. Nothing real to be born. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.